Abentura hau gertatzen da Ermuan, Ermua herrian, astero nabil, eskolaz eskola herriz herri. Batzutan istorio bat dauket buruen, baina ez nago seguru nun kokatu. Hasieran istorio hau sortu zan edo asmoa zan Bilbon jartzeko, nahi nun bertako arte museoa eta sartzea, baina pertsonaiek beraiek esaten dizute batzuten ez, hemen ez. Ibili nintzen Azkuna zentroan, han probatzen eta etzun zerbait falta zan. Eta azkenien justu bolada horretan egon nintzen Ermuko zenbait lekutan, hango jendearekin, zenbait txoko erakutsi zizkidaten, eta bapatien barroko pertsonaiek esan zidaten amen. Horrela sortu zen Ermuko zenbait puntu interesgarritan. Abiatzen da Lobiano jauregian bertan, han asko gustatzen zait eraikin hori eta oso senyoriala da, oso jauregi. Oso politxetan egiten dituzte kulturari lotutako emanaldi piloa, eta justu alboan gainera dago liburutegia. Ermuko gune niretzat oso interesgarria. Eta gaina bertako liburutegiko langileekin, askotan laguntzen didate gauzak egiten. Leku aproposa zan, holako esperimentutxo baterako. Pixka bat jetxita bera, ikusten da Santiago Eliza. Ez naiz berez elizkoia, baina bai Eliza zalea eraikina bea, barruko itxiduneak, oihartzunak izugarri gustate zaizkit. Eliza horretan asko gustatu zitzaizkidan, han agertzen diren 6 zutabe beltz. Berehala imaginatu nun, hor jarraipena, horko nire liburu askotan agertzen da beti pasabideren bat. Hori izan zen kontatu zidatelako duela urtetxo batzuk, 20-30, Ermuko umeak, ibiltzen zirela jolasien Ermuko alde zaharreko azpialde osoa zeharkatzen duen errekan. Berehala galdetu nuenea bisitatzerik baute zegoen. Egunen baten saiatuko naiz, osoa egiten edo posible baldin bada, baina mintzat informazioa bai lortu nuen, eta badago erreka Ermuko arteria balitz bezala. Nik egiten detena da pertsonaiak sartzen dira hor, eta amaitzen dute horrelako benetako tunel horretan. Beste puntu bat da Ermuko institutua, ean ere izan nintzen duela hilabete batzuk, eta berehala ezagutzen dezun leku bat askotan pertsonaiak kokatu egiten dira, eta esaten dizute hemen. Orduan Ermuko institutuan amaitzen da berez ja, hango korapiloak edo han askatzen dira, han deskubritzen du Mirenek zer izan nahi duen, eta besteek ere, han gertatzen da nobelaren magia edo. Beste kokagune bat edo izango litzateke, baina ja metaforikoki edo, bai ispilua, bai sua, bai txoria. Txoria da askatasunaren simboloa, inusentzia, zena, baina baita jakina euskal kulturan gaina txoria-txori kanta, poema zoragarriarekin. Berez, liburuaren jatorrizko izenburua zen txoria-txori edo horrelako zerbait. Azkenean, ez dakit zenbat izenburu izan zituen eta gelditu zen sua piztea baizik, biak gustate zaizkit asko. Beraz, esango nuke kokagune bat ere dela askatasune edo askatasun nahia edo beharra baita. Eta zu txinpartak, sua piztea baizik. Izango litzateke, pospolo piztu berritan edo. Eta gero agertzen dira Ermuko, zenbait, adibidez, han Pasiran Emilela asko gustatu zitzaidan, han agertzen den plazatxo batean, dago zuhaitz oso oker moduko bat, Granado ondoa, eta berehala sartu zitzaidan baita novelan, kokagune nagusia edo, behar bada izango da hezkuntza, ja osotasunean hartuta. Zer, hezkuntzak egiten gaitu, edo egin beharko gintuzke, eta hori izan dut pentsagune eta kezkagune novela horretan, pentsatzen dut, espero dut, kokagune horretan, ideiatxo eder batzuk hartu izana, ikasle askorengandik, eta asmatu izana pixka bat kokatzen edo ereiten askatasun nahi eta hezkuntza eraldatu nahi horiek.